Ostoa da aitzakia. Haizeak ostoak mugitzen dituen bezala, mugitzen da gizartea. Salía de la escuela al pote-pote. Francisco gogoan du txikitan errotzen eskolatik atera eta zertan aritzen ziren jostetan, eta Josefinak ez du erraza ahaztuko, arto ostoz beteriko koltsoian lo egiten zueneko garaia. De las hojas de maíz que te ponían el colchón, una cama dura. Eurak bizipenak transmititzen dizkigute, antzina belaunaldiz belaunaldi igarotzen baitzen ondarea, Inaziok euskara amarengandik xurgatu zuen bezala. Nik amakin. Ta hasi ginen, pues, amakinekin egiten bada euskaraz, o azten bada euskaraz. Bera da Arakileko azken euskaldun zarra, euskara ama hizkuntza izan duena eta transmisio katean azkeneko maila. Horregatik da hain garrantzitsua ondare ez materialaren bilduma. Oraindik ere batzuk biziri dauden horiek erakusteko gazteei. Pantailetara eramaten espaldin bat ditugu, guri dagozkigun eduki eta ezaugarritzen gaituzten edukiak, estandarizazio batera joko dugu, azkenean danok zopa berdina jatea bezala. Politena da zopa desberdinak jan alizatea. Oraintsuko iragana da altxorra, eta horixe biltzen du Labrit ondareak enpresak norberaren aberastasuna. Toki bakoitzeko ostoak bildu dituzte gure historiaren meta egiteko, izan garena kontuan izan da soilik izango garelako.